Uste duzu zure desiren jabe zarela? Zure sentimenduak, pentsamenduak eta jokabideak kontrolatzen dituzula? Nia ez da bere etxeko jabea. Hala dio Sigmund Freudek asmatutako teoria psikoanalitikoak. Eta hori kolpe handia izan zen batzuentzat, giza kontzientzia zuten eta espeziaren doain nagusitzat. Esan izan da Freudek 3. zauri historikoa eragin ziola gizakion harrokeriari. Gure planeta unibertsoaren erdigunea zela uste genuen, baina Koperniko astronomoak erakutsi zuen eguzkiaren inguruan biraka dabilen beste planeta bat baino ez dela. Espezieen artean garrantzitsuena omen zen gizakia, jainkoak bere antzera eta irudira sortua. Harik eta Darwin biologoak frogatu zuen arte primateen evoluzio bat besterik ez garela. Tira, behintzat animalia arrazionala gara, kontzientziak gidatzen gaitu. Ba ez da hori ere. Freuden psikoanalisiak erakutsi zigun gure pentsamenduaren eta jokabideen oinarrian pultsio inkontzienteak eta erreprimitutako desirak daudela, eta ez garela hoietaz jabetzen. Nor izan zen Sigmund Freud? 1856 urteko maiatzaren 6 jaio zen Pribor hirian, egungo Txekiako Errepublikan, garai hartako Austro-Hungariar inperioaren barruan. 4 urte zituela familia Bienara joan zen bizitzera, eta bertako unibertsitatean egin zituen medikuntza ikasketak. Mediku jardunean kontu batek piztu zion bereziki harreta. Pazienteen hainbat min fisiko, sintomak eta kexak ez zuten oinarri organikorik. Mediku probak egin eta etzen ageri minaren kausa biologiko argirik. Ze gertatzen zitzaien orduan? Min hoiek bestelako oinarriren bat ote zuten? Oinarri psikiko edo pultsiozko bat agian? Freudentzat, garaiko jakintza etzen nahikoa pazienteen sufrimendua azaltzeko. Hala, garaiko medikuntzak baztertutako kontuak zirenarentzat interesgarrienak. Besteak beste, ametsak, nahigabeko hutsegiteak, lapsusak eta txisteak. Hau da, fenomeno inkontzienteak. Norberak eragiten ditu, baina aldi berean erabat arrotzak zaizkigu. Agian, joera, desira eta pultsio kontraiarriak bizi direlako gugan, barne gatazka psikiko baten seinale dira? Ihes egiten digun egia psikiko baten erakusle, Freudek hainbat kontzeptu garatu bazituen ere, 3 ideia multzotan banatu ditugu nabarmenetako batzuk. Bat, asoziazio askea. Kontua da gatazka hoiek sintomak eragin ditzaketela. Nola sendatu orduan? Hori izan zen Freud medikuaren galdera. Horretarako bidea erakutsi zion Ana O ez izenez ezagutzen den pazienteak. Medikuaren bere bizitzako gauza mingarriez hitz egiteak on egiten zion. Eta hoiek izan ziren metodo psikoanalitikoaren oinarriak, hitz egitea eta entzutea. Baina hitz egin zeri buruz? Emmak, Freuden beste paziente batek, eskatu zion usteko hitz egiten askatasun osoz, diskurtsoa bideratu gabe. Halaxe sortu zen pazienteengandik ikasiz, teknika psikoanalitikoaren oinarrizko araua, asoziazio askea. Hitz gutxitan esan da. Kontazazu burura datorkizun guztia, lotsagarria, interes gutxikoa edo ulergaitza iruditzen bazaizu ere. Pentsatu izan da hitz bakoitzak simbolo gisa, esanai inkontziente finko bat duela, adibidez, zuhaitz batekin amets egiteak esanai jakin bat duela. Freudentzat ordea ez da existitzen horrelako hiztegirik, ez dago inkontzientearen interpretazio ezkuturik. Izan ere pertsonen bizitzak askotarikoak dira, eta halakoak izango dira egindako asoziazioak ere. Horregatik, psikoanalisia kasuan kasukoa da, pertsonak ez dira erabat sartzen diagnostikoen sailkapen orokorrean. Horregatik, Freudek idatzitako kasuak zehaztasunez beterik daude. Esate baterako, Dora eta haren atxikabea edo intsatisfazioa, Hans txikia eta haren fobia, Otsoen gizona eta haren hipokondria, eta Schreberren kasua eta haren delirioa. 2. Normaltasuna eta patologia. Finean, bizitzak ezin dira konparatu, eta psikoanalizia saiakera bata norberaren koordenatuak eta desirak argitzeko. Horretan ahalegindu zen Freud, gure psikismoaren mapa egiten eta bakoitzaren geografia aztertzen sufrimenduak arintzeko. Baina nola bizi behar dugu? Ez dago horretarako erantzun zuzenik, eta psikoanalizia ez da adaptazio kontu bat. Existentziaren zuloen aurrean zer egin asmatu beharra dago. Eta zulo hiek dira sexualitatea eta heriotza, giza kondizioaren parte nagusiak diren neurrian. Horregatik, Freudek normaltasunaren eta patologiaren arteko muga malgutu zuen.
Guztiongan bizi da zerbait erantzunezina, gobernaezina, ezigaitza. Hori dela eta askotan harrituta, zaurgarri, galduta bezala sentitzen gara zergatik jakin gabe. Horren aurrean gauza asko egin daitezke. Batzuetan sufrimenduan murgiltzen gara. Jakin badakigu egiten ari garena gure kalterako dela, baina hala ere ez dugu saiesten. Freudek horixe antzeman zuen hainbat pazienteren terapia analitikoetan. Haurtzaroko marka batzuk gainera behin eta berriz bueltatzen dira, eta gure jokabideak baldintzatzen dituzte. Ez da inerraza inertzia eta errepikapen batzuk aldatzea. Horretaz dihardu plazera zaraindi deituriko idatzian. 3. Pultsio erotikoa eta heriotza pultsioa. Freuden bizitza etzen bat ere erraza izan. Momentu historiko bereziki zaila bizi izan zuen. Lehen mundu gerra, nazismoaren gorakada eta bigarren mundu gerraren hasiera. 1953an naziek Freuden liburuak errezituzten, eta Londresen erbesteratu zen bere herrialdeak Austriak nazismoarekin bat egin zuenean. Lider bat modu itsuan jarraitzeari buruzko ikerketa psikologiko bikaina egin zuen Masen psikologia liburuan. Bigarren mundu gerra hasi baino lehen, Einsteinekin gutun truke bat izan zuen. Galdera mamitsuak egin zizkion zientzialariak psikoanalistari. Zein ote da gerraren zergatia? Ba aldago gerra ekiditeko modurik. Zer nolako irtenbidea izan dezake giza gorrotoak. Gaur egun ere hil alabiziko kezkak ditugu hoiek. Freudek ez du erantzun inozorik ematen, jakin badakielako gizakiongan bi pultsio bizi direla aldi berean. Pultsio erotikoa eta heriotza pultsioa. Erosa eta tanatosa alegia. Pultsio erotikoak elkartzeko eta elkartuta mantentzeko joera dauka. Heriotza pultsio suntsitzaileak berriz txikitzea eta hiltzea du helburu. Dena den Freuden arabera, kontua ez da gizakion heriotza pultsioa ezabatzea, ezinezkoa baita. Beste irtenbide bat ematea dagakoa gerrara ailegatu gabe. Nola ahalbidetu gizakion elkarbizitza? Zeren elkarrekin bizitzeak zera eskatzen baitu, pultsio batzuk ez asetzea, ez zuzenean behintzat. Horri buruz idatzi zuen egonezina kulturan liburuan. Freud 1929 urtean hiltzen Londresen. Baina haren idatziekin, egungo mundua birpentsatzeko aukera daukagu. Nola baretu gaur egun heriotza pultsioa? Nola ulertu besteak beste, arrazakeriak gora egitea eta kontsumoaren eraginez planeta suntsitzea? Eta modu berean, nola ulertu geure burua? Norbere sufrimenduari buruz galdetzea baliagarria da oraindik ere. Sare sozialetan erakusten duguna ote gara?